Zientzialariek sailkatzeko joera itzela daukate. Dena sailkatzen dute. Tximeletak sailkatzen dituzte, inurriak, izarrak, landareak, ura, euria, odeiak, eta jakina, aditza ere sailkatua daukagu. Baina ez pentsa sailkapen batekin konforme gelditu direnik ez. Ikusi, ikusi. Aditzak nork erakoak edo nor erakoak izan daitezke. Aditzak iragankorrak edo iragangaitzak izan daitezke. Bestalde, jokatu gabeak eta adizki jokatuak bereizten dituen sailkapena daukagu. Eta azkenik, aditzak perifrastikoak edo trinkoak izan daitezke. Ea, Xavier, prest lanari ekiteko? Ekin ba, badakizu eta zer egin behar duzun. Eman diezta jokezue, adizki jokatua da, pertsona eta aldia zehazten dituelako. Zuek, pluraleko bigarren pertsona, eta orain aldia. Eman diezta jokezue, adizki perifrastikoa da, bi hitzetan banatuta dagoelako. Aditz nagusia eman, eta aditz laguntzailea diezta jokezue. Eman diezaiokezue nork erako aditza da, nork galderari erantzuten diolako. Eta subjektuak burututako ekintza jasotzen duen objektu bat badagoelako, ura. Eman diezaiokezue aditz iragankorra da, lehen esan dudan arrazoi berberagatik. Hau da, subjektuak burututako ekintza jasoko duen objektu bat badagoelako. Zer galderari erantzuten dion objektu bat alegia. Bikain, Xavier. Ikus dezagun Kristina nola moldatzen den. Irakin du adizki jokatua da. Alde batetik pertsona zehazten duelako. Ark, singularreko hirugarrena. Eta bestetik aldia, orain aldia. Irakin du adizki perifrastikoa da, bi hitzetan banatuta dagoelako. Aditz nagusia irakin eta aditz laguntzailea du. Irakin du nork erako aditza da, nork galderari erantzuten diolako. Irakin du aditz iragangaitza da, adierazten duen ekintza jasoko duen objekturik ez duelako. Baina ukan aditz laguntzailea nork erakoa da? Bai, baina badira hainbat aditz, funtzionatu, irakin, jarraitu, lo egin eta horrelakoak nork erako aditzak izan arren, hau da, aditz laguntzailea ukan erakoa erabiltzen duten arren, ez dutenak objekturik hartzen. Horregatik dira iragangaitzak. Ados, Kristina, urak irakin du. Subjektua badaukagu, urak, eta aditza nork erakoa da, baina ez daukagu objekturik. Beraz, nork erako aditz guztiak ez dira iragankorrak. Ea, Koldo, ekin lanari. Etortzeko, adizki jokatu gabea da. Ez du ez pertsona ez aldi markarik. Pertsona eta aldi guztietarako balio du. Ongi, Koldo. Orain, adi, lagunak. Gauza bera egingo dugu, baina oraingoan erloiupeko erara. Hasi. Ekar dezala. Jokatua. Perifrastikoa.
Norkerakoa, iragankorra. Dakarte, jokatua, trinkoa, norkerakoa, iragankorra. Zatoz, jokatua, trinkoa, norrerakoa, iragangaitza. Botatzean, jokatu gabea, perifrastikoa, norkerakoa, iragankorra.